Euskadi Irratia. Me quiero despedir de mis compañeros y de mis compatriotas. Se terminó mi ciclo hace rato. Sinceramente me estoy muriendo. Y el guerrero tiene derecho a su descanso. Erreakzio soka luzea eragin du Jose Mujika Uruguaiko presidente ohiak beste behin, baina kasu honetan bere despedida mezuarekin. Fokuetatik aldenduta egon ostean berriz ere azaldu da, baina badoala esateko. Badoala mundutik, berak dioen bezala itzulerarik ez duen leku horretara. Eta modu horretan agurtu ditu lagunak eta errekideak, onartu du heriotzaren atarian dagoela, eta adierazi du lasai egon nahi duela. Markel Elortza, historia erakaslea, egunon. Egunon. Bai, hautsak harrotu ditu eta zeresan handia eman du, ezta bere mezu horrek, bere despedida mezu horrek, ezta? Bai, eta nik uste dut merezi duela guk geure partetik omen alditxo bat egitea Peperi, ezta? Nik uste dut bere herrialdean ez ezik mundu osoan arrastoa usten ari den, esango dugu, ze oraindik jarraitzen du, usten duen pertsona horietako badelako, ezta? Esan dugu Uruguaiko presidente ohia izan zela, baina askoz ere gauza gehiago ere bai. Filosofoa, gerrillari ohia, lorezaina ere bai, hori polita da, hori. Eta printzipio sakonak dituen gizona, hilabete hasieran Estegorrian aurkitu zioten minbizia, orain Gibelera edatu zaio, eta horixe da adierazi diguna, Ainara. Bai, entzun dugu, hiltzen ari dela, bakean hil nahi duela, eta ulertzen duela, bere egoerak piztu dezaken interesa, batez ere komunikabideak eta ari direlako hor bere etxe inguruan, eta eskatu digu, bera lasai usteko. Lasai utziko dugu, baina berak egin duen guztia oroituz, ezta? Markel, nor da Pepe Mujika, nor da Jose Mujika? Bai, Pepe Mujika 1935ko maiatzaren 20an jaio zen Uruguain, Montevideoko auzo xume batean, eta esan duzun bezala bere pentsamendu zintzo, filosofia pertsonal eta bizimodu apalagatik ezaguna da. Italiako eta Euskal Herriko jatorria ere badu Mujikak, izan ere bere birraitxitxa eta birramama, Francisco eta Catalina, jatorri ziren Tolosakoak eta Donostiakoak. Baina hauek 1852 urtean Uruguaira emigratu zuten, justo lehenengo karlistada amaitu ondoren. Gainera badakigu Uruguaira joan zirela belaontzi batean, oraindik ez zeudelako Euskal Herrian lurrun ontzirik, industrializazioa oraindik ez zelako heldu, eta badakigu ere 1.500 peseta ordaindu zituztela bidaia hori egiteko. 1.500 peseta pentsatu behar dugu garaiatan asko zen. Dirutza zela, ez? Gutxi gora bera izango litzateke urtebeteko soldata, ideia bat egiteko. Orduan askok bidaia hori egiteko aurreztu behar zuten dirua, edo baita ere eskatu behar zuten, eta gero bertan bizitza berri horretan dirua irabazten zioa zen enean, hori itzuli behar zuten, ez? Eta gero Markel iritsi ziren Uruguaiera, eta gerra batetik iesi joan, eta beste gerra batekin egin zuten topo, ez? Hori da, Uruguaiko gerra handiarekin, eta beste 10 bat urte eman beharko zituzten gerra horretan murgilduta. Baina, Pepe guzti hau ez zuen ezagutzen. Eta duela urte batzuk Euskal Herrira etorri zen, EITB gonbidatuta, Euskal Herriko telebistan zegoelako Todos los apellidos vascos deitzen zen saio bat, eta bertan aztertzen zituzten pertsona ezberdinen jatorria aztertzen zuten, ez? Eta bere euskal jatorri hori ezagutu zuen berak horren bitartez. Eta esan duzuen bezala, gazte-gaztetatik loreak landatzen zituen, eta orduan landatzen zituen gero saltzeko, eta horrekin ikasi zuen alde batetik esfortzuaren garrantzia, lurrarekiko lotura hori ere, eta gazte-gaztetatik ere irakurle sutsu bihurtu zen. Berak beti kontatzen du nola arratsalde osoak pasatzen zituen liburutegian, eta nola horrek ere bere etorkizuna bideratu zuen, horri esker esan dezakegu hartu zuela bide politiko eta filosofiko bat, ez? Eta hasiera batean
alderdi nazionalean militatu ondoren, Union Popular alderdia sortu zuen 1972 urtean. Gero izan zen, Tupamaroekin bat egin zuen, ez da, Jose Mujikak? Bai, 1902 urte beranduago, 1974an, Tupamaros nazio askapenerako mugimenduarekin bat egin zuen, eta azken finean, Tupamaros hauek nortzuk ziren. Raúl Sendikek sortu zituen hiri gerrilla bat izan zen, eta zerri erantzun nahi zioten Tupamaro hauek. Desberdintasun sozial gero eta handiagoei, ustelkeria politikoari, eta baita ere herrialdean bertan zegoen aukera faltari. Izena gainera, igual jendeak ez du jakingo, baina Tupac Amaru bigarrenaren omenez hartu zuten. Eta hon horri izan zen, 18. mendean, espainolen aurka matxinada bat burutu zuen buruzagi indigena bat. Eta azkenik, ideologikoki oinarritu ziren batez ere duela urte gutxi, esan dizuet 74an, 5 urte lehenago Kubako iraultza gertatu zen, eta Kubako iraultza horretan oinarritu zen mugimendua. Laster jakingo dugu, Tupamaroen mugimendu horretan, zer nolako ekintzak egin zituzten tartean Jose Mujikak berak, zer nolako ondorioak izan zituen, ze ekintzaietako batean 6 tiroi jaso zituen berak, Jose Mujikak berak, eta bizirik atera zen, eta baita bizirik atera ere, pixkanaka, Uruguaiko presidente izaterainoko bidea egin baitzuen. Bide hori berehala ezagutuko dugu, albistegi laburraren ostean. Euskadi Irratian, Amarauna. Goizeko 11 dira. Euskadi Irratiko informazio zerbitzuak. Albisteak. Egunon daizuela, haize boladek eraginda 77 gertakari zenbatu ditu segurtasun sailak goizeko 6ak eta 10ak bitartean, batez ere Adarren, Zuhaitzen eta bestelako objektuei lotuta errepidetan izan dira gorabehera gehienak bereziki Bizkaian. Jakin dezagun zein den uneotako egoera, Unai Urreaga, egunon. Egunon bai, bigarren mailako errepideetan arreta berezi eskatzen du segurtasun sailak Zuhaitz Adarrak baitaude leku askotan. Amurrion esaterako A26-25 errepidean, Urduñako mendaterako igoeran errepidea garbitzen ari dira ordu honetan. Gainerakoan sare nagusian 2 matxuren berri eman digute. Alde baterik Gipuzkoan 15ean Berastegin San Lorentzoko tunelera iritsi aurretxoan Iruñera bidean auto bat matxuratuta dago, eta berdin Bizkaian Nazional 6-7an Zamudion Santo Domingoko irteeran Erletxetara aldera. Gogora dezagun alerta laranja indarrean dela Bizkaian, haize bolada handiak direlako egun osoan zehar, arratsaldean aldiz 6etatik aurrera Arabako mendebaldean ere jarriko dute indarrean alerta laranja hori. Gaiz aldatuta Irun eta Hendaia lotuz manifestazioa egingo dute ordu erdi barru goizeko 11:30 hasita, 36 migratzaileri iazko korrikaren testuinguruan muga zeharkatzen laguntzea leporatuta epaituko dituzten 7 ekintzailei elkartasuna adierazi eta egungo muga politikak salatzeko. 50 eragile politiko, sozial eta sindikalek egin dute bat mobilizazioarekin. Endika Perez da LAB sindikatuaren ekintza sozialeko idazkaria. Gu diogu desobedientzia zibileko ekintza izan zela, eta batez ere dioguna da hemen zer eta inor epaitu behar baldin bada, zehazki hori zebera dela, ez? Migrazio politikak, inposatuta dauden migrazio politika hauek, egunero kontrola rasistak eragiten dituztenak, migrazio prozesu babesgabeak sortzen dituztenak, eta hemendik igarotzen diren hamarnaka eta hamarnaka lagun, bizitza arriskuan jartzera derrigortzen dituztenak. Fikoba erakustazokan hasi eta Pausu zubian bukatuko da
mobilizazioa. Nazioartean ekialde hurbilean Israelgo armadak goizaldean Libano hegoaldean egin du eraso, 3 pertsona hil eta 30 zaurituz Libanoko osasun arduradunek emandako datuen arabera. Hain zuzen, gaur bukatu da Israelek eta Hizbolak adostutako 60 eguneko suetena. Akordio horretan jasotzen zen Israelgo soldaduak Libano hegoaldetik ateratzea, baina Benjamin Netanyahu lehen ministroak aurreratu du oraingoz ez dituztela aterako, Hizbolak sueten akordioa ez duelako osotasunean bete Netanyahuren arabera. Bielorusian bien bitartean hauteskundeak dituzte, Alexander Lukashenko egungo presidentea ia hautagai bakarra dela, Errusiarekiko gertutasuna eta Ukrainako gerran izan duen parte hartzea tarteko zigorrak jaso ditu herrialdeak azken 2 urteetan, Europar Batasunak iruzurtzat jo ditu gaurko hauteskundeak. А тут можно, знаешь, что ничего ж не будет. Ну, высказались. Eta horren aurrean Lukashenkok adirazi du ez diola axola, mendebaldeak ez aitortzea gaur lortuko duen garaipena beste 5 urtez luzatuko luke agintaldia Lukashenkok. Eta etxera bueltan inauteriak dituzte asteburuan, Nafarroako hainbat txokotan, tartean Leitzan eta Zunbilan, ordu honetan abiatuko da azken horretan, sona handia duen karrozen desfilea, adin guztietako herritarrek prestatu dituzte karrozak okasiorako. Matxizarrak iten dantzak, eta bada monitora bat, zumba bezala. Laba matxido, laba eta utxi, eta gero berdi genero kontrarioko parejak, eta gero bada monitora bat dela bera. Eta egongo da bera, karroza gani inguri dantza bezala egiten, eta gusaiatuko gara aldugun bezala segitu berari. Vikingok templarion kontra, pelea, gaur ateko da borroka. La disfrazak, igual ez zaituko, minio, arron elaboratu dire, hilitu daena moztutxu ze, koletekin da. Aloloko, urtin behin dire eta disfrutatu behar da. Bisitari asko izaten da gaurko egunez Zunbilan, foruzaingoak ohartarazi du inguruan, herriaren inguruan autopilaketak sortu direla. Eguraldiari dagokionez esandakoa, haizea eguneko protagonista, hego mendebaldetik oso zakar joko du bereziki haizeguneetan eta mendebaldean, temperaturen ez da gora berandirik izango, eguerdian eta arratsaldean giroa atzokoa baino epelagoa izango da. 11:04 minutu dira, eguerdian albiste gehiago, informazioa interneten uneoro eskura eitb.eus atarian. Amara una, Gorka Otaegi. Estrella roja de 5 puntas, amaneciendo la dignidad, a sangre y fuego por un futuro de libertad. Jose Mujikaren bizitza ari gara ezagutzen Uruguaiko presidente ohiak egindako bide hori, presidentetzara iritsi bitarteko bide hori, eta nola 1935ko maiatzaren 20an Uruguain auzo xume batean jaio zen Lorezain Ura, nolatan iritsi zen Uruguaiko presidente izatera. Tartean Tupamaro erakundetik pasata, aipatu dugun bezalaxe, Markel, eta bertan hainbat ekintza burututa, ezta? Bai, batez ere egiten zituzten banku desjabetzeak, baiketak, pobrei elikagaiak banatzea, eta ustelkeria kasuak azaltzen zituzten dokumentuak argitaratzen zituzten ere. Orduan esan dezakegu Uruguaiko Robin Hoodak zirela, ez? Hori da. Baina ez zituzten horrela hartzen, ez? Ze, lehen aipatu dugu nola tirokatu zuten, gero kartzelan ere urte luzez izan zen. Bai, azkenean askatasun falta handia zegoen eta hori bera salatzen zuten Tupamaroek. Eta ekintza horietako batean, poliziaren 6 tiro jaso zituen, atxilotu eta torturatu egin zuten, eta 15 bat urte emango zituen espetxean. Eta berak askotan errepikatzen du nola horietako 7 libururik irakurri ezinik eman zituen, ez? Eta nola horrek eragin zion, nola eraman zuen bera barne elkarrizketa sendoak garatzera, eromenari barkatu ies egiteko, ez? Nik ez dakit halko nuen, edo ez dakit, inor ez dago prest, ez? Kartzelan horren beste denbora emateko, eta gainera berak esaten duen bezala libururik gabe, baina berak horren aurrean ze esaten du.
eta esaten du, benetako garaipena da erortzen zaren bakoitzean berriro altxatzea eta berriro hastea. Eta hori da berak egin zuena. 1973 eta 1985 arteko 12 urteko diktaduraren ostean ateratzen Mujika kartzelatik. Eta zein bide hartu zuen orduan? Bai, orduan Tupamaroek erabakit zuten bide politiko hartzera, ez? Eta beste Tupamaro batzuekin herri partaidetzarako mugimendua edo MPP sortu zuten, eta sartu ziren Frente Amplio koalizioaren barruan, eta orduan ja bere bide politiko hasiko zuen. 84ean Montevideoko diputatu hautatu zuten, 89ean senatari, eta gero 2005 urtean abeltzaintza, nekazaritza eta arrantza ministro izendatu zuten. Eta aurreratu duzuen moduan, 5 urte beranduago, 2009ko azaroaren 29ean, Uruguaiko presidente aukeratu zuten botoen 52%rekin. Beti aipatu izan da, ezta, presidente kargu hori hartu zuela, baina esatu baterako, bere emaztearekin, betiko etxean bizitzen jarraitu zuen, ez ziren joan presidentearen egoitza horretara, ez? Hainbeste lagunek hain gustora hartuko luketen jauregi horretara bizitzera ez ziren joan. Hori da, beraie jarraitu zuten beraien txakran bizitzen. Txakra Euskal Herriko baserri moduko bada, dituen hainbat hektarea, horre berari gustatzen zaiola nekazaritzan eta abeltzaintzan jardutea, eta pentsa, apaltasun hori gainera ez da berak esaten duena, baizik eta ere burutzen duela, ez? Nola txakra horretan bizitzen jarraitzen, eta bere soldataren ia 80% eman zuen, eta diru horrekin eskolak eraikiko zituen, eta bideratuko zuen diru hori ekintza sozialak burutzera, ez? Eta hain zuzen ere, horregatik egintzen jende askoren artean mundu osoan ezagun Jose Mujika, ez da? Nola bere diskurtsoak bere etxetik ematen zituen, etxe apal eta xume batetik ematen zituen, eta ez presidentetzako jauregitik, eta irudi horrek, eta bideo horien irudi horriek, eta bideo horietan bizitzari buruz ere egiten zituen hausnarketek egin zuten mundu askorentzat, edo jende askorentzat ezagun. O logras ser feliz con poco y liviano de equipaje, porque la felicidad está dentro tuyo, o no logras nada. Esto no es una apología de la pobreza, esto es una apología de la sobriedad. Erosten dudanean, ez dut diruarekin erosten. Nire bizitzako denborarekin erosten ari naiz. Diru hori eskuratzeko gastatu behar izan nuen denborarekin. Hori da. Horrelako esaldiak esaten zituen berak, ez da? Bai, eta esaten ditu oraindik, ez? Esaten zuen hori, ez dela pobra izatea, dela, austero, gutxirekin bizitzen jakitea, eta ez da? Bai, soiltasun hori, bai. Eta kontsumismoari buruz ere hausnartzen du, eta beste hau ere esan zuen. Askok esaten dute, nik ez dut nahi nire seme edo alabari ezer faltatzerik. Eta azkenean, garrantzitsuena falta zaio, zu. Hori da. Bai, ezken ikusti dut oso esaldi potenteak direla, ez? Eta gainera, esango dugu, ez dituela botatzen baizik, eta pentsatzen duena egiten du, eta gero berak ere ekintzekin ere horri erantzuten dio era berean, ez? Eta hori oso garrantzitsua da. Baina adibidez, Markel, berak esaten zuen baita, ez? Nola askok bere austeritateagatik miresten duten, baina, esaten du, ez? Mundu guztiak miresten hau horregatik, baina inork ez du praktikatzenik egiten dudan hori, ez? Inork ez da jarraitzen. Bai, miresten dutela, baina gero azkenean horregatik dinozelako garrantzia daukan, ez? Ze berak esaten dut egiten du. Eta beste askok esaten dugu, miresten dugula horrelako bizitza eramategatik, baina guk ez dugula bizitza hori eramaten ezken finean, ez? Ez gaude prest, gauza batzuk usteko. Eta horrez gain, 2024an, Los Sueños de Pepe, Movimiento 2052, izeneko dokumentalean, Uruguaiko presidente ohiak aldaketa klimatikoari buruz ere hitz egin zuen, eta ez dakit zer nolako hausnarketak egin ote zituen mundu osoa eragiten ari den fenomeno horren inguruan. Bueno, berak esaten duena da, azkenean ez dagoela bakarrik krisi ekologiko edo nuklear bat. Batez ere krisi politikoa dela, ez? Eta esaten du gobernuek bakarrik ez dutela ezer egingo aldaketa ekologiko eta politiko hori emateko. Eta hori aldaketa hori emango dela gazteek kaleak hartzen dituztenean. Eta edo aldaketa hori ez dela emango gazteek ez bai dituzte kaleak hartzen, ez? Hori esaten du. Gero ere egiten du beste hausnarketa bat eta esaten du nola iraultza teknologiko hau azkarregia den eta gizarteak ez dituen aldaketa horiek laguntzen, ez? Eta teknologia honen aurrerapenak ez baditu giza zoriontasuna helburu, honek
ondamendia ekarriko duela. Aldaketa klimatikoaren inguruko giza jarrerak kritikatu zituen, eta horrez gain, elkarrekin lan egitearen garrantziare azpimarratu izan du berak, ezta? Baita herritarrok demokrazian izan behar dugun parte hartzea defendatu ere. Bai, berak batez ere apurtu nahi du kapitalismoaren individualismo horrekin, ez? Eta nik uste dut dei egiten du pentsatzea gehiago gu moduan, eta ez hainbeste bakoitzak bere buruan, eta demokrazien inguruan gainera badauka esaldi bat ere oso ona, nola esaten duen, demokrazia orain arte lortu duen gauzarik onena dela, baina kaka hutsa dela, berak esaten du. Ez una porkeria, esaten du, ez? eta zergatik dino hori, esaten duelako, bale, egia da, 4 urtean behin bozkatzen dugu, ez? Baina hori da benetan demokrazia. Ja. Azkenean, jendeak berak esaten du, jendeak ez du ezer erabekitzen. No elige un carajo, esaten du berak, ez? Ezin du ezer epaitu eta itxaron behar dugu beti zigilu bat eta baimena emango digun burokrata bati, eta berak esaten duena, funtsezkoa herritarrek parte hartzea da. Politikan alik eta gehien parte hartzea. Eta orain egiten duguna, 4 urtean behin bozkatzea joatea, ez da politikan parte hartzea. Bueno, horrelako hausnarketak egiten ditu berak. Hau edenak nunbaitan libururen batean edo bilduta badaude, Markel? Bai, bueno... Zona dut bere bizitza, bere... Bueno, hainbat liburu daude. Nik saioa prestatzeko batez ere, Chomskyrekin batera atera duen liburu bat irakurri dut, eta... Pepe Mujikak Chomskyrekin batera? Bai, bildu ditu idazle mexikar batek bildu ditu biak, eta oso hausnarketa interesgarriak egiten dituzte. Dago pixkat elkarrizketa formatuan, liburua oso irakurterreza da, eta nik gomendatzen dut benetan. Maitasunari buruz ere hitz egiten du, berak. Maitasunari buruz ere egin izan ditu hausnarketak. Bai, bueno, barkatu ez dute esan liburuaren izena, Sobreviviendo al siglo XXI deitzen da. Bai, Saúl Albidrez da idazlea. Badazpada ez dizut galdetu, ez zintu dalako konpromiso batean jarri nahi esan, eta gian ez dauka liburua parean, eta badazpada. Bai, ez azaltzen ari nintzaizuen bitartan, pentsatzen ari nintzen, nola ditzen zen bakizu. Konturatu gara, ahotsak dena esaten du, Marke, dena esaten du ahotsak. Ez dago hori eskutatzen. Ai, ama, maitasunare izpide izan du behin baino gehiagotan Jose Mujikak, eta horren inguruan ere hausnarketa oso sakonak egin izan ditu. Bai, eta berak lotzen du maitasun hori Lucia Topolanskiren konpainian bere emaztearenean, ezta? Eta nola apaltasunean oinarritutako harreman bat eraiki duten biek elkarrekin, baina berak esaten du, maitasuna denborarekin evoluzionatzen joaten den zeo zer dela, eta aldatu egiten dela. Berak esaten du, gaztaroan da sumendi baten moduan, baina nire adinean ohitura gozo bat bezala definitzen du. Itxuraz, garrantzi gutxiko ohitura dira, baina azkenean hoe dira garrantzizkoak diren bakarrak. Begira. 80 urte egingo ditu orain maiatzaren 20an. Bai, hori da, 80 urte. Ingo dituela 80 eta jarrituko duela gehiago ere. Tira ba, Pepe Mujika, Jose Mujika ezagutu dugu, gizon poliedrikoa. Inon baldin bada hori bera zalantzarik gabe, politika, ekonomia, bizitza, maitasuna. Ez zaio ezer txiki geratzen berari. Eta apaltasunetik beti. Hori da. Markel Edortza, historia irakaslea, eskerrik asko. Bai, usten badiazue bukatuko dugu bere esalditxo batekin. Bota. Eta berak esaten du, zoriontasuna ez da plazeraren baliokidea. Zoriontasuna konprometitzen zaren horretan gogotsu eta postasunez betetzea da. Hortaz, Pepek dien moduan... Esan. Pepek dien moduan konprometitu eta izan zoriontsu.